Bueno, Koldo Otamendi, musika zuzenean webguneko kidea, Talma Materra, Arrasateko gaztetxean gaude, gaztetxekoei esker. Eta ez ditut galdetuko zenbat aldiz egon zaren hemen, baina segurazki kontua galduta daukazu, baina hemen kontzertu gogoangarriren bat beste seguro ikusi dezula. Bai, desente. Gu gaztetan hona etortzen ginen kontzertu ikustera, beste gaztetxe zaharrera, eta urte askotan zehar ere etorri izan gara kontzertuak ikustera. Honetzako referente bat izan da Arrasateko gaztetxearen ere musika bidean. Eta bai, kontzertu asko ikusitakoa, azkena Pelastalde ikusi nuen hemen, kultur ostegunak baitan. Bai, urte batzu badia, gazteagea, baino gazteago izan gara, gu gainez biak urte berekoa gea. Bai. Eta gero badaude xetasunak tokiko musika estena ezberdinalako, eta hemen hor pinta baten ikusten nahi naiz, eta horretaz galdetu nahi dizun, oi musika hori, Arrasaten, ez dakit, izan zuen alako indarra eta denboran gainez luzatu dena, ez? Bai, uste herri askotan badirela musika norabide zehatz batzuk, referentzi izan diren taldeak eta gerora luzean iraun dutenak, ez? Hemen adibidez nik imaginatzen du, 80. hamarkadaren hasieran Ripek utzitako aztarna handia dela, oraindik ere mantentzen dela, baina bere garaian Puñetazo, Zakarrak eta horrelako taldeak ere utzi zuten foso handi bat, gerora urteetan ere mantendu dela, ez gaur egun Deskontrol dena, Never Surrender, Perlata, hemen musika robi handi bat egondu da Arrasaten eta punkoi musikak garrantzi asko izan du. Hala ere, egon dira beste erako espresioak hemen Arrasaten, Batefelain, Gose bezalako egitasmoak elektronikagoak, El Desván del Macho eta talde interesgarri asko sortu dira hemen. Eta ondoinen adibidez gehiago, hardcore musika horren aritik, ez? Bai, uste handengo entsegu lokalak eta handengo gaztetxeak izan zuten eragina musika taldean handia izan zela, ez? Andoaingo gaztetxe izan zen pixkate pionero atzerriko taldeak ekartzen zirkuito alternatiboan hemen, eta garaian etorritako asko hardcore punk mugimendukoak ziren, eta horrek ere eragin handi izan zuen. Gero BAP bezalako taldeak sortu ziren Andoainan, eta horrek gero etorri diren taldeen gainean ere eragin handi izan du. Iker Barandiaran musikazale eta kazetaria, Arrasatekoa eta kulturek ostegunetako kontzertuetan hor badabilena ere. Twitterren ari polit osatu du, talde ezberdineko kamisetekin, aspaldiko taldekin. Pentsatzen dezuk ere 11 kamiseta dituzula, 11 kamiseta CD eta baita ere gaur egun modan den tolbak horiek ere, ez? Bai. Urteak egitea daukan gauza bada, gauza pilatzen zoazela, ez? Eta beti gustatu izan zait gordetzea kontzertu kartelak, diskoak, kamisetak, baina nahi zola oso antolatua eta oso melomanoa. Osea, baditut, ez dakit nun gauz pila bat, gordetzen ditut, berrepente zabaltzen duzu kajoi bat eta azaltzen dira fanzin batzuk, azaltzen dira kamiseta batzuk, azaltzen da kartelen bat, gordetok azun sarrerak, olako gauzak, baina ez dut etola oso era ordenatuan gordeta. Hasieran ez duen aipamen bat gogora etorri zait, YouTubeen 11 gauza daude, beste dago Green Day taldearen emanaldi bat Andoaingo gaztetxean. Eta errepertorioan daude Green Dayren kantu ezagunenak. Justo diskori atera eta bira bat egin zuten, eta Andoaingo gaztetxe zaharrean ikusi daitezke kantuiek. Pentsatzen dut gaur egun 25 urte dituen musikazale batentzako erabat harrigarria dela, Andoain bezalako herri baten eta gaztetxe baten olako talde bat dute. Baina etxean talde, Green Day mundu mailako taldea da, Primal Scream, Lobez Black izeneko talde bat gogoatzen dut ere, ez olako taldeetan, eta hasieran aipatu duzun hori referentzialtasun handia lortu zuen Andoainek, ez? Bai, ni uste, 80. hamarkadan oraindik gauza asko egiteko zauden, bai musika industrian eta bai antolakuntza aldetik ere, ez? Orduan, biran zatozen talde horiek ez zuten gaur egun dauden aretoen zirkuitoa. Bere garaian zegoen Txitxarro, Ilargi, gero jam etorri zen, kafe antzokia sortu ziren, baina uste 80. hamarkadaren bukaera horretan, erditik bukaerara, musika talde horiek zirkuito alternatiboan jo hartuten ezin bestean, eta Green Day adibidez horrelako talde bat da. Etorri zirenean bitan egon ziren Andoaingo gaztetxean, ni ikusle bezala egon nintzen garai horretan, eta Estatu Batuetan talde ezaguna zen, uste Warnerrekin sinatu bazutela diskoa, eta pelotazo ematen ari ziren hor, baina Europa oraindik beraientzako esploratu beharreko territorioa zen, ez? Eta horren hortik hasi ziren egiten kontzertuak, areto txikietan, 200-300
aforoko lekuak, eta ezinbestean zirkuito hori, gaztetxeen zirkuito hori ezinbesteko izan da atzerritik etorri ziren taldeentzako, Green Day, Jingle Lunch, eta gure garaian pila bat ikusi egin ditun, eta bai gerora konturatzen zara, bizigaren lur eremu txiki honetan ze garrantzi izan duen gaztetxeen zirkuitoa sortu diren musika talde askorentzako, ez? Hemen Euskal Herriko lur eremu txikian areto pila daude gaur egun, gaztetxeen zirkuitoa igual ez dago beste urte batzutan bezain potentea, baina badago eta badaude kontzertuak aste bukaeraro, eta orduan musika talde hasi berri batentzako sekulako aukera da joan izateko, ez? Bai, hori ere galdetu behar nizun da, bai, alaxe da, bai. Eta zer aurkitu zen zu gaztaroan musikan, halako ibilbide luzea, zu beti musikaren bidetik ibili zara? Bai, musika beti izan da garrantzitsua nire bizitzan. Oso gaztetatik ez, gure kuadriakoak ere musika taldeak izan zituzten, eta gu ja 13-14 urtekin ja ibiltzen ginen gaztetxe kanpoan begiratzen zertzegoen barruan, guretzako oso enigmatikoa zen zertzegoen hor, jarrera, gauzak asko, inquietude asko ikusten genituen horrez, eta pixka bat hasi ginen barneratzen lehenengo ikusle bezala, gero antolatzaile bezala, gero kide bezala, eta pixka denborarekin rol ezberdinak garatu izan ditugu gaztetxeetan, ez? Eta salto bat egin zure hasierako aurkezpenera, musika zuzeneko webguneko alma materra zarela esan dut, musika zuzenean da atari digital bat, zeinean auzolana edo komunitatea garrantzia handia dun, zein erronka dituzue orain garai honetan, webgune bezala? Bueno, musika zuzenean sortzen da pixka bat kezka batetik, bere garaian igual gaztesarean ibilitako batzuk elkartu ginean, nola musikaz zerbait egin nahi genuela behin gaztesarea itxi zutela, eta hori eta pixka konturatu ginen agenda zela egunkarietako edo irrati saioetako atal bat, baina ez zegoela hola inungo webgunerik, hola kontzertuen berri emango zukenik soilik, ez? Eta horren pentsatu genen sortze referente bat, hau guztia dago hemen inguruan, gu jartzen dugu webgune bakar batean, eta gero jendak aukeratzen du zer ikusi nahi duen, ez? Eta hori izan zen pixkat helburua, ez? Abia puntua, goazen egitea webgune bat, non jendak ikus dezakeen zenbat kontzertu daude hemen gure inguruan. Eta hortik abiatu zen musika zuzenean, askoz gehiago pentsatu gabe zer izan martzuen urte batzu barru. Ekimen, pixkat nik ibiltzen naiz antolatzen, baina nire inguruan jende pila bat dago, baina lantaldea ere ez da handia, ez? Gauz askotarako jende pila bat gara, komunitatea osatzen dugu, baina beste gauz batzutarako egunerokotasunak ere jaten zaitu, ez? Claro, bai. Baina, zuek webgunea garatzeaz gain, eta bertan gaina komunitateen blog estiloko oso proposan interesgarria zeuden, taldeen grabazioen kontakerak eta sartu izan dituzue. Horrez gain ere, zuek tarteka halako emanaldi bereziak ere antolatzen dituzue, eta bertan nik uste dut esango nuke lurraldetasuna beti kontutan hartu duzuela eta generoa, ez? Euskal Herri osoko kantari berriei gainera aukera bat ematen diezuela, ez? Nolabaiteko leiho bat zabaltzen diezu hasi berriei. Bai, musika zuzenean sortzen da agenda bezala. Gertatzen da gero denborarekin ideia berriak garatuz doazela eta norbait etortzen da eta zergatik ez du egiten jaialdi akustiko bat, akustikoan txikian dabiltzan jende bat areto polit batean biltzeko. Eta beste batek etortzen da, eta Durangoak azokan egongo zangoa jartzea estan bat disko berria aukera emateko. Eta horrelako gauzak sortzen doaz, eta dituzun indarren arabera aurrera ematen dituzu edo normaltasun batekin edo de repente momentu konkretu batean, ez? Jaialdi akustikoana sortu zen garai batean, orain dela 8 urte egin genuen lehenengo jaialdi akustiko hori, eta hor konturatu ginen, zegoela mugimendu bat gora zihoala, bakarlariena, kantautoreena, tabernetan jotzen zutela, askotan ez oso modu egokian, publiko bat dagoelako tabernetan, igual ez dutena kontzertua ikusi nahi, eta sozializatzen ari direnak. Hori da. Eta hori pentsatu genuen, ematea aukera bat joal izateko bere kantak areto batean, jendeak benetan dojo ikustea lasai dago eserita eta ikusten dituena. Eta orduan, erakutsi nahi izan genuen Izeberraren punta hori, ez? Badagoela mugimendu bat, akustikoan gauza txikiak egiten ari dena, eta hortik sortu zen musika zuzenean jaialdi akustikoa. Gaur egun ez da oso akustikoa, horren asko aldatu delako kantautoraren figura, dituzu ja elektronikarekin edo pedalekin. Teknika ere garatu dira.
Baina niretzako oso ekimen interesgarria zer datorren ikusteko, ez? Normalki ikusten baituzu guk egiten ditugun kartelak ehuneko 80 dira mundu zabal batentzako abeslari eta kantatori ez ezagunak. Osea, bidean datozen horiek direla, ez? Esan nahi dut. Orduan, orain dela 2 urte, 3 urte egon zen gurean Jon Basaguren bat, o Amorante bat, garaian ez ziren oso ezagunak eta gaur egun badira, ez? Eta uste hori dela, ez pixkat, dira jaialdiak pixkat interesa dutena gauza berria deskubritzeko. Eta harago joan da ez bakarrik emanaldiak, ez ikatzeuek Durangoko azokan postu bat jartzen duzu, adibide bat jarrita aurreko abenduko Durangoko azokan, zenbat referentzia ezberdin jartzera iritsi zarete? Aurrekoan uste, 45 disko jarri genitun, guztia 2019an argitaratuak eta autoekoizpen bidez kaleratuak. Eta bide horretan, Durangoko azokaren stand hori sortu zen kezka batetik, ez? Gu asko ibiltzen gara hitz egiten musikariekin eta musikazaleekin eta iritsi zen momentu bat, gure inguruan kezka asko zabaldu zela musika talde asko ez zutela aukerarik Durangon egoteko, Durangoko azokan egoteko, ez? Durangoko azoka dago eraikia, orain dela 50 urte bezala. Diskoetxeen logikan behar bada. Argitaletxeak eta diskoetxeentzako moduan stand bat hartu eta zure katalogo horrela ematen duzu. Orduan, autoekoizpena gaur egun ni uste nagusi dela diskogintzan asko aldatu da, autoekoizpen modu ezberdina daude ere, baina musika talde asko bere bidea egiten dutela bakarka, ez dutela aukerarik Durangon egoteko. Orduan pixkat guk, tirakari horri, pentsatu hartu dezagun stand bat eta bertan sartzen ditugu nahi duenak egon, autoekoizpen bidez, disko argitaratu dituenak, ez? Baina jarri genuen baldintza bat, zala urteko diskoa jartzea soilik. Urtean urtekoak, ez? Eta gero, Euskal Herrian dago disko gintza, industrial aldetik salmenta gutxi daudela esaten dute, baina produkzio aldetik sorkuntza handia dago, eta kopuru handi xamarra bai. Eta bueno, gaur deguna jartzen ditula 40-50 diskoko buelta hortan gabiltza urtero, denak disko guztiak argitaratuak urte horretan, eta aukera ematen jendeak behintzat horregoteko, ez? Beste disko eta beste talde askoen artean. Uste horri balio handia eman martzaiola, zezuena da ekimen txiki bat, baina era berean balio erantzi handia duna, ze bestela ere nekez iritsiko dira talde batzuk horregotera. Ezakitena zenbateraino baloratzen den zuek egiten dezuen lan hori? Nahi personalki, ni eta gure lan taldeen artetik eta ikuslegoan artik oso baloratua sentitzen gara, bai webgunetik eta bai egiten dituen beste ekimenetan. Jendeak eskertzen ditu olako gauzak, ez? Gero bestaldetik lan asko da, ematen duen benefizio gutxirako ekonomikoki ari bazara begira. Osea, pertsonalki niretzako gauza handiak egiten ari gara, ez? Eta hori da garrantzitsuena, eta batez ere ikustea talde guzti horientzako ze aukera ona den, ez? Horrelako plataformak izatea, ez? Ni beti esaten dut guk egiten dugula hori, Durangoko azokak antolakuntzak ez duelako hori egiten. Ez duelako bermatzen aukera bat talde txikiak bertan egon izateko, ez? Musika talde asko ez dute dirurik stand bat hartzeko eta mediorik egoteko hor 5 egun, ez? Guztu bilana egiten dugu, ez? Durangoko azokak beharko lukeen uste egokitu pixka denboretara industria bat dela antzigabe. Garai berrietara. Bai. Industria bat dela antzigabe, baino kontutan izaki ere Durangoko azokak duen balioa kulturala, ez? Eta horren askotan ez da dena neurtu behar ez zenbat jende egon den, ez da zenbat disko saldu diren, baizik eta zer egin duzuzuk hori zabaldu ahal izateko, ez? Eta zentzu horretan uste Durangoko azokaren erronka bat da bermatzea, Euskal Herrian gertatzen dena, musikalki... Urtekoa bertan egotea adibidez, ez? Zuek egiten dezuena, ez? Minimoki. Ondo. Salto tengo du atzera, ze gure garaian, maketa bat ateratzen zenuen eta bazan nolabaiteko aurkezpen bat, ez, jende aurrean. Eta maketak behar bada berritik eskualdera atatzeko aukera ematen zuen, edo probintzira, edo pixka zabaltzera, ez. Eta gero ja hurrengo pausoa izatezan, edo ez, baina izan zitekeen disko bat egin, eta nolabaiteko ja industriaten sarte zinean, ez. Hori dena, erori eginda. Eta era berean, gaur egun, esango nuke talde berriak ezagutzeko halako alperkeri bat, halako, ez dakit, nolabait esan, izan behar du single bat, edo golpe handi bat eman behar du talde batek arreta bere ganatzeko. Ez bestela oso zaila egiten da
ikuslegoak garai baten ez bezala esango nuke, talde berringana gerturatzeko. Ez dakit analisi horrekin zu bazatu zen, edo? Zentzu handi batean, ez gu bizi garen garai hauetan dena azkar doa, ez dena eskura daukazun garai hauetan, igual geroz eta zailagoa da zabaltzea taldeen musika, ez. Gu sortu ginen, musikalki hasi ginen garaian, 80 hamarkada esango nuke, baziren referente batzuk eta baziren lan egiteko era batzuk. Aipatu duzuna, ez, maketa bat ateratzen zenuen, kontzertu batzu lortzen zenituen, eta gero iristen zen diskoa, ez. Gaur egun edozein taldek argitaratu dezake digipack bat o DVD bat bi kontzertu eman da, hori da. Eta zabalpenerako ere, hor daude sare soziala, daude Bandcamp bezalako plataforma, YouTube, denon eskura daudenak. Kontrara esango nuke, agian gu hasi ginen belaunaldi horretan mugimendua fuerteagoa zegoen eta erreferenteak argiagoa ziren. Ez gaur egun dena zabaldu da bai musikalki, oso territorio ezberdinak entzun daitezke euskaraz gaur egun, bere garaian 80 hamarkada oso zabala izan bazen ere agian dena metatuagoa zegoen. Eta erresago igual zauden erreferentzia batzuk izatea, adibidez, esango zenki disketxea izan zana, edo gor, beste entzun aldizkariaren bidez, o baziren nola baiteko erreferentze oso zuzena jendea gehienak hor begiratzen genitula erreferenteaz. Gaur dena zabaldu da, talde pila bat daude, gauza oso interesgarriak egiten, baina agian ikusten dudana alde batetik da jendearen intereseza gauza berriak ezagutzeko. Nik askotan topatzen ditut talde batzuk ikusten duala, berehala 2 urte o 3 urte barru talde handiak izango direla, ez? Eta nire inguruan komentatzen dut, honi handiengo gaztetxean ere kontzertu antolakuntzan ibili naiz urtetan zehar, eta badira taldeak etortzen direla jotzera eta jende gutxi doala ikustera ez duelako talde ezagutzen. Agian, leno ezagutu gabe taldea ere juten ginen kontzertuak ikustera, ez? Eta gaur dako aukera, bai, YouTubeen ikusteko, Bandcampen osek eta igual iten dizu horretzi batzuk, entzun 30 segundu, ez du gustokena ez juten ikustera, ez? Edo gustoko dut, noa, ez? Eta orain ikusten duena da, interes falta igual jende baten aldetik, jende gehiengoaren aldetik, gauza berriak deskubritzeko. Bai. Eta kantari edo proposamen berri bat edo 2 edo 3 eskatuko banizkizu, zaila, ariketa zaila dela, baina 2-3 talde edo bakarlari aipatuko zein dituzke? Berriki Durangoko azokan izan garenez, nire estandean izan ditudan talde batzuk, ni ere harritzen naiz, ni hemen bizi naiz musika konektatuta zaude musikan, eta batzutan ez dituzu kontrolatzen dena. Hori da, eta harritzen naiz zenbat disko ateratzen diren eta ezagutzen ez ditudan musika talde asko pila bat daude ez. Eta niren ere bizitzan elkarrizketa asko egin izan ditut musika talde askori eta ikustizu nola garatzen diren taldeak hori ez. Eta badira gauz pila bat interesgarriak iruditzen zaizkiana, igual aipatuko nuke Artz taldea, oso talde interesgarria, saiago ait, mutrikun sortuen stoner rock talde bat, bakarrari pila bat daude gauza txukunak egiten, Apalatxe bezalako jendea txukun urte askotan zehar musikak egiten, eta gero dituzu musika talde pila bat gauza berrietan sakontzen eta gauza oso interesgarriak egiten. Eta ni uste urte batzuetara talde txiki horietako asko talde handi izango direla. Eta era berean zinen gustuko dugun iraganera begiratzea, ez? Nostalgiak zer nolako pixua dugun, ez? Nik egoen esango banizu andoingo azazu, bab taldeak iragarriko balu itzulera edo dut taldeak, ez? Zintoka sarrera salduko lehiake airean, ez? Bai. Logikoa da zentzu batean ere, ez? Beti bizi gara atzera begira, ni ere musika lotu nintzenean, nire referenteak ziren 80 hamarkadako lehenengo talde horiek, ez? Herri, pertsainak eta guztu horiek niretzako horiek ziren gustoko taldeak eta era berean ari nintzen bizitzen momento bat non ere inguruan sortzen nahi ziren dut bezalako taldeak, Amasai, beti mugan eta talde pila bat superinteresgarriak nire belaunaldikoak direnak, gode abrogatiatuetan, askotan ikusitakoa ere, eta goza oso guapoak egiten nahi ziren, gu beti bizi ginen atzera begira, ez? Eta gero konturatzen zara denborarekin, gure ondorengo belaunaldiek aipatzen dituztela zure belaunaldiko talde guzti horiek. Orain dut, berriro ere oso modan jarria liburuaren argitaratzearekin, eta beti referenteak izan dira, baina horretuko duzu garaian ere etzen, jende asko juten dut ikustera lehenengo urtekan, ez beti egon zen publiko bat izan dute, horrelako talde askok publika izan zuten,
baina ez ziren hola sekulako publikoa mugitzen zuten taldeak, ez? Eta nik uste beti mundu guztia bizi direla atzera begirako horretan, eta askotan ez gara konturatzen gure ondoan pasatzen ari dena une honetan, eta une honetan ere, aipatu ditudan talde asko leno, izango dira 10 urte barru kristoen referenteak, ez? Orain Sex ere itzultzen da kontzertu batzuk ematera, eta gu bizitu izan dugu eguneko unean bereien musika ibilbidea, ez? Eta jende asko batuko dute, eta oso talde interesgarri izan zen, eta da oraindik, ez? Eta beraz, ni nostalgiak ikusten ditut garai bateko, garai horiek, eta ondo dagoelako taldeak nahi badute itzultzea, baina ni uste begi puntua jarri behar dela orain gertatzen ari denean, ez? Askotan aipatzen ez, hemen usua Zumeta margolari elkarrizketatu nun, eta adierazpen bat izan zian, gogoan hiltzatuta gehatu zaidana, eta esaten du, gure iraganeko artisten ondareaz oso harroa gaude, baina ez dugu ezagun ahaztu gaur egungo artistak etorkizuneko ondare izango diala, ez? Eta gauza bera da esaten ari zinena, ez? Bueno, ez dena aipatu gabe utzi nahi, gaur elkarrizketatzailea elkarrizketatua izaten ari dela. Harrapatu zaitugu gaur beste rolean, ez? Ez zu Hamaika telebistaren bitartez, musika zuzenean musika programa duzu, interneten, telebistan ikusi daitekena. Zer moduzko esperientzia izaten ari da zenik, esango nuke, ez dute ez nire zinala duela urte batzuk ikusiko lako egoeretan, ez da? Ni beti izan naiz musika kazetaritzaren inguruan, kazetari izan gabe beti ere. Ez dakit, nire lagunek esaten dute ez nukela jakingo idazten hitz egiten, gitarrak eta basuak aipatzen ez diren testu batzuetan, ez? Nik nago hemen musika interesagatik, kazetaritzatik ez dute zer, eta saiatzen naiz, nik ikusten dudan naiz latzen lekuetan, ez? Idatzi izan dut El Tubo ezalako aldizkarietan, 80. hamarkadan, fanzinetan, Gara eginen ere, kolaboratu izan dut asko, irrati gintzan ere aritu naiz. Ez da tituloa behar, kazetari hon bat izateko, Koldo? Bale, pozten naiz. Ez, baina... Zan nahi zut, eta iritsi garai batean, teknologiek eskaintzen zute beste aukera bat, ez nik, Hamaika telebistako eskaintza jaso nuenean programa bat egiteko, lehenengo harriduraz jaso nuen, oso eskaintza polita zelako, bermatu izateko, kontinuidade bat zerbait egiteko txukun eta medio honekin, ez? Eta, nik jarri nuen baldintza bakarra izan zen, pixkat nik kudeatzea edukiak eta pixkat nik izatea egingo genuenaren koordinatzailea, ez? Ni esan nahi baduzue musika saio bat non aterako diren hemen betiko talde ezagunak, ni naiz pertsona egokia hori egiteko. Nahi baduzue eszenaren radiografia txukun bat egitea, non azalduko diren talde ezagunak eta talde ez ezagunak eta pixkat islatuko dugun zer gertatzen den hemen, agian egin dezaket. Eta oso kontenta nago egiten ari garen laborearekin, ni uste ere urte batzuk barru ere ikusiko da ere zer gertatu izan da garai hauetan eta hor oso dokumentazio polita geratuko da. Oraingo zure asmoaintza bete-betean betetzen ari da, ez? Erizarete bidea egiten ari direnei aukera emanez, baina baita ere beste musikari ezagun batzuekin ere osatzen, ez? Osagarritasun hori behintzat bete-betean ematen ari da. Zorionez, ez, orduan? Hemen Euskal Herrian daukagu estena bat, non dauden bi polo horiek, ez? Daude goi mailean publikok asko mugitzen duten musika talde xorta bat, eta dago gazteburu oro errepidean furgon erretzen duten milaka, ehundaka talde gaztetxe eta zirkuito alternatiboetan kontzertuek eskaintzen, ez? Eta hori da gure musikaren errealitatea, ez? Ni pertsonalki ez naiz oso zalea festival eta jaialdi handietakoa. Nire estena hau da. Gaztetxen estena, taberna txikien estena, areto txikien estena, niretzako hor dago estena, benetako estenaren muina, hor dago horrelako guneetan dago, ez gero, ez dakizen 1000 lagun batzea jaialdi batean edo kontzertu batean, jendari gustatuko zaio nahi interes asko ez dit pizten ez. Ni nahiago dut honen etorri eta ikusi kontzertu bateun lagunekin, 10.000 ikustea baino ezaki nongo arenan, ez? Niretzako estena hemen dago, hemen sortzen da, eta hemen garatzen da. Eta gero ere badalako gertutasun bat, ez? Ez dezu pantaila batera begiratu behar ze jotzen nahian ikusteko, eta hemen zuzeneko harreman hori dago, eta gainez askoz gertuago zaudek ero ondoren musikarekiko, eta agar, ez da? Zalantzan gabe. Ondo da, bukatzeko ostiral baterako ze kontzertu ideal proposatuko zeniguke, eta orain ja eskatuko zuela talde indartsu bat edo bi zein aurkatuko zeniguke, eta honekin ja bukatuko dugu elkarrizketa. Orain bai jarri azela ja egoera zail batean, ez?
Nik gomendatuko nukena bakoitzari bere herrietan begiratzea zer dagoen. Ni adibidez handengo gaztetxean egiten diren kontzertu gehienetara noa libre balin badut, eta beti deskubritzen dituzu gauz berriak. Ni uste, askotan gure begi aurretik pasatzen direla gauz pila bat ez garala konturatzen, begiratzen ari garalako beti gora, ez? Eta aipatu dizuena, edozein herritan dago taberna bat musika programatzen duena, o gaztetxe bat daukazu asteburuetan kontzertuak eskaintzen dituena, eta bideo horretan nik beti aipatzen dut, hemen ni Andoainen bizi naiz, ez? Ordubeteko kotxe bidaian, etorri zaitezke Arrasatera, Gasteizera jun, Baionara, Lekunberrira, eta beste hainbat lekuetara, ordubeteko kotxe bidaian, eta ikusi aldituzu, bai atzerritik datoz Irunera. Etortzen dire musika talde bat, atzerrikoak eta bertakoak ere, ez? Eta ni uste hori dela, asteburuko agenda ikusi, bat aukeratu eta gozatu hor dagoenarekin, ez? Gu musika zuzenean beti aipatzen dugu, ez gu jartzen dugu mahai gainean menua, ez? Eta gero bakoitzak erabakitzen du zer jan. Pantaiak utzita eta zuzenekoaren alde. Hori da. Eskerrik asko, Koldo. Zuei, aukera hau emategatik eta plazer bat. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap. Irakurri, ukitu, ikusi, entzun.